Kontatu iguk, Aker Beltze Romerian, garai berrietara moldatu zeate, eta autotunia erabiltzen dezue, eta musika moderno asko bertan, ez da? Bai, ikusi gendulako, esan dut dana pizka bat. Azkenean Euskal Herriko ikusleak eta aldatzen ari zirela, eta Euskal Herriko musika aldatzen ari dela, eta guk esaten gendu, 15 urte egin dugu, 15 urte hauetan, segidu dugu danok bide berdine. Ointxe, behar dugu zer desberdine, 15 urte asko dire. Orduan esan gendun, animeuko gara euskal musikaren barruan agertzen diren tendentzia hauei jarraika, hori sartzen. Eta horretan gabiz, eta momentuz... Arrakazta. Bai. Zein dia nobedadiak sartu dianakola berezienak, o jendia gehiena gustatu zaiona? Igual baten bat sartu dezu eta atzea pauso egin behar izan dezu, hori egin izan dugu ere, bai. Baina... abestietaz, ari zara? Bai, abestietaz, edo elektronika, oze gauza sartu dituzuen bertan. Bai, indugulako... Zu esan dezun bezala, trikitixa eta panderua eta hotza, baina guain ze gehiago sartu dezu bertan. Hori, aldatu ditugu instrumento guztiek, lehen instrumento... Bueno, ez dugu aldatu, baina bai erosi dugu ekipo berrie. Lehen beti joaten ginen amplifikadorekin, olako kriston tramankuluekin, eta ontsa dauz pedalera batzuk, horregaz, konetatzen zu gitarra. Pedalera dira, hankakin ematen zuen pedal horiek, eta pedal horretan sartu aldozu nahi dozun soinua. Gitarra batekin jo aldozu piano bat, edo ate aldozu gitarra batekin, ez dakit zepeste soinu. Gero erosi doguz be, teklatu berriek. Ontxe elektronikan modan dauzen kontuek imitetako. Adibidez, erromeria askok ontxe pasaren urteko udako abestia, izan zana itzulera, dudari gabe, nik uste dut. Hori imitatzeko, baina ez egiteko bertzine bat, ze asko egiten dabe, ondo dagoela ere, niri gustatzen zait. Trikiakin hartu eta moldatu. Gustatzen dugu, saiatuko gara, soinu original hori errespetatzen. Edo J. Martina daude, orain Merina Gris, hau guztiak daudela topean, dupla ere. Oie, ikutuakin historiak, ez da? Hori, eta popurritxu batzuk ere.